Egungo garaiek neurri errokoak behar dituztela argi azaldu izan du ELAK azken urteetan eta horrela sindikatu abertzaleak ez du negoziaketa kolektiboan parte hartuko. Patronalak neurri bortitzak legitimatzeko tresna baino ez baitu bilatzen eta akordio interprofesionalerako oinarrizko edukiak ez baitira mahai gainean jarriko. Zertarako balia du akordio interprofesional batek, eta guk bakarrik ikusten dugu helburu bat, eta da legitimazioa emateko, legitimazio soziala emateko patronalari. Eta legitimazioa ematen diogu patronalari enplegua bertan bera usten duten bitartean eta soldata bertan bera eramaten duten bitartean. Horrela azaldu du bere postura egungo panoramaren inguruan ELAK eta Eusko Jaurlaritzak bidaliriko proposamenari erantzunez. Sakoneko argudiorik ez dela planteatu azaldu du Muñozek. Horrela, aburto sailburuak sinaturiko adostasun markoa ez du ontzat hartzen ELAK, izan ere, ultraaktibitatearen momentuzko luzatzea hartzen badu ere, beste hainbat puntutan irentsi behar izatea inplikatuko luke eskaintzak. Hala nola, hitzarmen probintzialen deusestea edo arbitraje batzordearen eratzea. Egungo lan esparruan egiten diren urraketekin ez da legitimoa, ELAren ustez, irtenbide proposamen hau. Beraz, sektorea, hitzarmen sektoriala dagoeneko ez da minimo. Referentzia bat besterik ez da. Inaplikazio komisio hori da, esaten duena komisio batetan, dauzkagun akordioak, naizta sinatuak izan ez dute balio, enpresari ematen zaio derrigorrezko arbitraiaren aukera, eta hori negoziazio kolektiboa hiltzea edo erailtzea da. Izan ere, erreforma berri bat badatorlaren zalantza gutxi azaldu du ELAK. Aurreko erreformak bezala, soldatak jaistea eta sindikalgintza deusestea beste helbururik ez duen tresna politikoa izango da, patronalak auspotua. Eta gaur pentsatzen dugu beste erreforma bat datorrela. Eta gogorra gainera. Soldata jaisten badira, soldata bera eramaten badute, ez da bera joango bakarrik soldata. Joango da bera soldata eta enplegua. Gauzak horrela enpresa hitzarmenak bilatzeko beste biderik ez du behatzen ELAK.